ekimen garrantzitsu batzuk ez daudenak zerrendatuak gobernu programan, baina bai hiriko agendan markatzen ari direnak eta baldintzatzen ari direnak, Donostia gehienei kalte egiten dizkieten operazioak direlako, ezta? Eta, argi dago, hauetako asko ezin zituztela lehendik iragarri, agian beste egoera batean geundekelako. Adibidez, Garberako zabaltze operazioa, azkenean merkataritza txikia benetan oso peskatua dago, hori beraiek esan dute eta guk behin da berriro, eta 16-17 milioi euro dira operazionetan daudenak. Apartamento turistikoekin ez da ezer egiten ari, eta benetan hau guretzat oso peskagarria da, kontuan hartzen badugu adibidez 2016an, joan den urtean, errentaren prezioak 17% hilo direla Donostian. Eta 100 horiek Donostian dauden prezioekin, suposatzen da, etxe asko, 180-200 euro inguru hilotzen ari direla. Eta hori, gero, ondorio oso larriak dauzkate, jendea gero eta gehiago ezin dalako errentan bidez Donostian bizi, eta gero eta jende gehiago urruntzen ari da nahiko luken auzotik edo nahiko luken hiritik. Bretxarako 800 metro karratu gehiago iragarri zuten ostalaritza kokatzeko, eta desde logo ez da parte zaharrak gehiago behar duena. Parte zaharrako bizilagunek beste behar batzuk dauzkate, eta horiek ez dira asetzen ari eta badirudi ez dagoela asmorik ere. Baloratzen dugu, adibidez, konsultan gaian, pausoak eman direla, Arrokako konsulta egin den moduan, izan da eredu bat gure ustez etorkizunari begira baliagarria. Bai, konpromiso hartuta dago aurten zezenen inguruko konsulta, ilunberen erabilerarako konsulta egingo dela, urterdian gaude, urterdia bakarrik gelditzen zaie hau burutzeko, eta bai daukagula negatiboetan Iberoen inguruko konsulta, Argudiako azitegien gaia gainean jarri zenean, ez zutela biderik eman. Eta, zerrendan ez egon beste gai bat, eta ordu asko eman dituna urrezko danborra da, ongi dakizuen bezala. Ez zuten iragarri egingo zutena, teorian jarraitu behar zalako zegoen araudiarekin, besterik gabe, eta gero ikusi dugu zer gertatu den guzti horrekin.